Geldi ezinok, gogora lagunok, ametxen bat izan ezkero eutsiok. Eutsi gogor, hemen gatoz, isilean ezkutuan ekiteko, hemen gatoz, dotore eta jin hiru besti horiok, hemen gatoz, bai hemen gatoz. Berebiziko espioiak! Disko denda, Tokio. Baina nor da Ricky Matis inozo hori? Ez dakit, baina zale sutsuak dauzka. Bere diskoa ziztuan desagertzen da apaletik. Eh? Musikariekin txoratuta. Beverly Hillseko institutua, eguerdian. Aizu, Sami, utziko didazu zure kasmirrezko jertxe motxa biharko? Noski, lagun minak gara, ez da? Ederki, eta ni zer, eh? Ah, ze txorakeria, Alex. Jertxea ezin dugu biok batera jantzi, hondatu egingo dugu. Ez, noski, esan nahi dudana da, ni ez al naizen zure lagun mina. Oh, bai horixe, tuntuna. Zuri krokodilozko sandaliak eskatu behar dizkizut biharko. Zer da, Clover? Zer duzu, neska? Bai, zer duzu itxututa egoteko? Uste dut maitemindu egin naizela. Nor den jakin behar dut. Kaixo, Clover naiz. Ez al zaizu iruditzen Cloverren bihotza Mandyren kreditu txartela baino xamurragoa dela? Gero azukre gabeko txokolatea hartzeko konbita egiten utziko dizut. Benetan? Konforme. Barkatu, Clover. Damonek badauka plana eskola bukatzerako. Dendaz denda doa hemen dagoen honekin. Bai, egia dendaz denda. Tira, berdin dio. Mesede bat egitearren esan diot. Berria baita hemen. Clover! Lasai, Clover, nirekin hartuko duzu azukre gabeko txokolatea. Gainera, ez al duzu nahiago gurekin irten musikari lelo batekin baino? Bai, baliteke. Baina Damon izugarri gustatzen zait. Musikariek txoratu egiten naute. Mandy haztea lortu behar dut eta niregan erakartzea. Ah! Krisialdi larri batean gaudenean deitu behar al digute beti! Bo, atsegina da azaldu zaretela ikustean. Atsegina batzuentzat. Ricky Matis? Ez dut horren aditzea. Gauetik goizera egin da ospetsu egia esan. Disko bakarra atera du oraingoz. Izen arro xamarrarekin gainera, rockeko mitoa. Kezkagarriena da mundu osoan irten direla holakoak. Zerbait ari da gertatzen eta ez dakigu zer. Eta zein da gure egitekoa? Ricky Matisekin biran joango zarete kantari gonbidatu legez. Ea aurkitzen duzuen zer daukan berezirik mutil horrek jarraitzaileak horrela erotzeko. Benetako musika talde bat izango gara? Benetako gezurrezkoa. Super zoragarri! Damonek jakiten duenean bezperako opi lehorra legez baztertuko du Mandy eta nigana etorriko da. Biok musikariak eta ezingo dit ezetzik esan. Ongi, izen bat behar dugu. Lasai neskak, guk aukeratu dizuegu izena. Espioiak dugu izena? A ze izen arrunta? Bai, irudimen kaskarra benetan. Neuri bururatu zait. Aizue, musika tresna mundialak ditugu. Behar bada hau ez da une egokiena jotzeko. Zertaz ari ginen? Prest dago, jauna. Ah, bai, tresneria. Aste honetan baliatuko dituzue soka-jauzirako gerriko luzagarria, zirimola 3000 ile lehorgailua, dundun bota itsasgarriak, belarriko mikrofono supersentikorra eta nire gogokoena, UAItia. UAI zer? UAI zer ez, UAItia, alegia ur azpian ibiltzeko tresna isila. Agur eta zorte on, edo ikuskizun munduan esan ohi den legez, kaka zuentzat. Londres, luxuzko hotela, arratsaldeko 4:00. Guau, zale mordoa daukagu dagoeneko. Guau! Baina non dago Ricky? Ricky nahi dugu! Jesus! Ricky Matis hori ospetsua da benetan. Guau! Damoni kontatu behar diot hau. Txundituta geldituko da. Ez al du besterik buruan. Esan? Kaixo, Damon. Clover naiz. Eta ze moduz doaz gauzak hor Estatu Batuetan? Estatu Batuetan ez dakit. Ni dendagunean nago denbora pasa. Zu ze moduz, Clover? Oh, beti bezala, Ricky Matisekin bira egiten, espioiak rock talde berriarekin. Une honetan Londresen gaude hotel superdotore batean. Guau! Damon nirekin Ricky dago, aizu. Matisekin Nire biran, mutilaguna da. ez nekien talde batean zeundenik ere. Ah, bai, izugarri ona naiz, zera, gitarrarekin. Kontxo, demasa! Aizu, itzultzen zarenean agian izango dugu elkarrekin irteteko parada. Ea datorren astean tartetxo bat hartzen dudan. Deituko dizut, agur. Zuek espioiak zarete, ezta? Espioiak? Baita zera ere, nork esan dizu hori? Bai, espioiak gara bai, rock taldea. Phil Jenkins naiz managerra. Ricky zuek ezagutzeko irrikitan dago. Zer diozue, igoko gara azken solairura? Abesti itzela. Mila esker, berria da. Bihar goizean grabatu behar dugu abesti berria. Egundoko arrakasta izango da berriro, ziur. Dudarik gabe, zirrara airean gaude, halako musikari super batekin biran joateko. Neu ere pozik nago. Zuen lehen diskoa zoragarria da. Lehen disko bat daukagu. Aizue, azaldu grabazio estudiora bihar. Mundial pasako dugu. Sentitzen dut, Ricky, zure grabazio saioetara ezin da inor sartu. Ah, bai horixe, pozarren joango gara. Primeran. Tira, orain goazen. Ez da komeni jarraitzaileak zain edukitzea. Ui. Bai, bitxia, noiztik dira distiratsuak zedeak? Ongi, zale guztiz eroak ditu eta zede distiratsuak, baina gainerakoa normala ematen du. Oh! Sohoko diskoteka, arratseko 7:00. Ongi plantak egitera. Prest zaude, Clover? Clover! Clover, musika jotzen egon behar zenuke ez musika entzuten. Gainera, zedea froga gisa hartu dut. Lastima, hain da berebizikoa, hain itsaskorra. Uau! Neskak! Egundokoak gara! Bai, aldez aurretik grabatutako musika da. Ohartu ez bazara ere ez gara abesten ari, eta gure gitarrak ez daude konektatuta. Ez digute beste bat eskatuko, antza. Playback bikaina, niri asko kostatu zitzaidan. Playbackean abesten duzu? Nik zuzenean nahi dut, baina Philek ezetz esaten dit. Arrakastari men egin behar zaio. Rickik normala ematen zuela esan dut, baina begira jozue, mutil horrek ez du abesten. Eta hori ez da gauza arraro bakarra. Begira hara gora. Espioi begiratu bat ematera joango gara? Ideia bikaina. Clover, bazatoz? Erotuta ala, ikuspegi paregabea daukat hemendik. Zoragarria zara, Ricky! Bai, bai, Sebastian jauna, guztia listo biharko grabaziorako. Kantaren hitz bereziak ere bai. Tamalez, espioiak taldeko gogaikarri horiek gonbidatu ditu Ricky. Zaintza estutu beharko dugu, zer... Oh, baina zer duzue, neskak? Aspertuta, ala? Ene, belarriak gortu zaizkit? Ez, gela intsonorizatuta dago, zaratak buruko mina sortzen dit. Nahiago dut ikusi soilik. Londres, luxuzko hotela, gaueko 9:00. Rickyren jarraitzaileak ero hutsak dira. zedeak distiratsuak, tipoak ez du abesten, eta managerrak gela intsonorizatu batean sartzen da. Oso xelebrea, zer deritzozu zuk, Clover? Ricky ikusgarria da, hain da musikari aparta, gau osoan egongo nintzateke hari entzuten. Rickyren musika entzun behar dut. Hau oso bitxia da. Hobe Jerryri. Jerry? Andereñoak, ez zitzaizuen ba burura igoko ospea. Ez, baina arrosak bidaltzen jarraitzen badute, auskalo. Ah, loreak. Damon Reynolds izeneko batek bidali ditu. Clover, loreak zuretzat dira, Damonek bidali ditu. Ah, orain Rickyrekin nabil, Damon ahaztu dut. <laughs> Nola izan zaitezke hain aldabera, hegabera hutsa zara. Dena dela, Jerry, zer dakizu Sebastian jauna izeneko bati buruz? Ricky Mathisen disketxearen jabea da. Gitarrista entzutetsua izan zen, piroteknia istripu batean besoa galdu zuen arte. Orain ekoizle bakarti xelebre bat da, Brazuelako uharte urrun batean bizi da. Ricky! Eta, nor dator nirekin Brazuelako grabazio estudiora? Uau! Brazuelako uharte urrun bat, goizeko 11:15 gutxi. Oh, zer ote da ontzira lotuta dagoen irrati antena hori? Rickyk esan du kontzertua zuzenean emateko dela. Ez dut sinesten. Noiztik behar du holako zaintza inguruan antena paraboliko batek? Sekula ikusi dudan grabazio estudiorik beldurgarriena da hauxe. Oso ondo, Ricky. Bai, mundiala benetan. Oh! Ongi eta orain kantaren hitzak. Ni Ricky naiz zuen jauna, zabaldu nirekin hondamena. Gobernuen jabe egin, ni agintari, zuek men egin? Hara, Phil, ez nuen nahi abesti berria horren oldarkorra izatea, non da nik idatzitakoa? Egin kasu niri, badakit zertan nabilen. Egungo gaztetxoen gustukoa izango da kanta. Haien amorrua eta bizitasuna adierazten du. Horra! Kanta hau hitz bereziak dituztenen artean sartzen da argi eta garbi. Ah, Rickyren hitz guztiak dira oso bereziak. Espioitza pixka bat egiteko aprobetxatu behar genuke. Ni ere banoa. Bota dotoreak eta eraginkorrak aldi berean. Oh! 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 Ezkutuko laborategia hemen izango da nonbait. Ai! Portatu zara, Ales! Ba, ez da horrenbesterako. Oh! Rickyren disko berria bukatuta dago. Ederki. Eta uhin maiztasuna egoki ezarrita dauka. Ondo. Ikus dezagun eragina zuzenean. Eskukakoduna, Sebastian dela esango nuke. Bai, horrek ez du askotan joko gitarra. Eseri lagun, emaiguzu zure iritzia abesti berri honetaz. Zu Ricky zara nire jauna, zurekin noa zabaltzen hondamena, gobernuez jabetu, zu agintari guk men egin. Kalean zaude. Zu Ricky zara nire jauna, zurekin noa zabaltzen hondamena. Ikusi duzu hori? Ematen du Rickyren abestiak hipnotizatuta edo utzi duela morroia. Aipatu duten uhin maiztasun hori burua kontrolatzeko zerbait da antza. Orain ulertzen dut Cloverren jokaera txoro hori. Ah? Bai, pentsa, Rickyren lehen abestia rockeko mitoa, rockeko izarrak gurtzeaz da. Eta zer egiten du? Entzuleak hipnotizatu, hura gurtu dezaten, kantak dioen guztia egingo dute. Hortaz, Ricky kontzertuan abesten badu, jarraitzaileek hitzek dioten guztia egingo dute. Ah! Zaindariak! Sorkinak dauzkagu! Ah! Korri! Trikimailu polita, zer bota diozu, olio likatsuren bat edo? Bai zera, ilerako egokitzailea. Ona, baina oso garestia. Zu Ricky zara nire jauna. Ah! Arin, horman bera jaitsiko gara. Ah! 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 Beraz, espioiak taldekoak benetako espioiak dira. Ze irudimen gutxi izena asmatzeko. Ez esan guri. Cloverrek asmatu zuen. Zoritxarrez ezingo duzue ikusitakoaren berri eman. Zeren 20 segundo barru, Ricky Mathis baino ez duzue izango buruan. Beraz, gaur gauean ez dizuet tutik ere axolako ni mundu osoko irrati, telebista eta internet guztian sartzea. Edota nire agintea ezartzea mundu osoan zuek ere bat egingo duzuelako hipnotizatutako esklaboekin. Gozatu zeuen askatasun apurrez. Ba, po, nola irten behar dugu orain? Musika tresnak erabilita. Oh! Ez, horrela ez. Juhu! Hey! Aupa, Uaitia bere aldikoa da benetan. Uai zer? Ez hasi horrekin berriro. Goazen arin kontzertura berandu izan baino lehen. Nazkatu naiz ur gaziaz. Ile guztiak izkurtzen dit. Brazuelako megaestadioa, arratseko 8:00. Psst, Ricky! Zertan zabiltzate hemen? Abesten egon behar zenuten. Hori nahi genuen, baina zure laguntxo Philek eta Sebastianek grabazio gelan giltzatu gaituzte. Zure abestiekin hipnotizatu eta zonbi bihurtzeko. Ales, kontaiozu, irrati antenara joan behar dut. Ongi, orain suak ikusteko ordua. Ederki, nola demontre eten behar dut emanaldia orain. Sebastianek nire musika erabili nahi du gobernuez jabetzeko? Hain zuzen, mundu osoan agintzeko erabili nahi du. Entzuten al didazu? Hemen dago! Ricky! Ricky! Non dago Ricky? Abesten egon behar zuen dagoeneko. Jendetza matxinatzen hasiko da. Ezin dugu itxaron, musika grabatua jarriko dut. Oh, ez! Eta orain zer? Ah! Hemen goitik daukagu ihesbide bakarra. Baina ze? Hori da. Libratu espioi amorragarri horietaz behin betiko. Zer gertatzen da? Rickyren grabazioaren seinalea geugana datoz! Hau hankaz gora doa. Arin, itzali dena! Ez, ez itzali. Rickyren musika liluragarria da. Zu Ricky zara gure jauna, zu Ricky zara gure jauna. Lasai neskak, gu arduratuko gara orain. Zu Ricky zara gure jauna, zu Ricky zara gure jauna. Alajaina Jerry, mila esker. Bete-betean iritsi zara. Kriminal horiek oraintxe eskatu behar zioten Rickyri euren elastikoan sinatzeko. Baina nola maitemindu naiz Rickyz? Ene, erabat lotsatuta nago. Ez hartu horren estu, neska, nahastuta egon zara. Zorionez, pasa zaizu musikaren eragina eta orain ez zara zale txepel zonbi bat. Kontxo, Clover, kaixo, hartu zenituen nire loreak? Bai, hartu nituen. Aizu, elkarrekin irtengo gara? Horrela Ricky Matisen bira kontatuko didazu. Barkatu, Damon, baina bira hau egin da gero, kokoteraino nago musikariez. Oso harro nago, Clover. Bai, zeure senera itzuli zara azkenean. Txolinkeria hutsa da eskuetan gitarra duen lehen mutilaz maitemintzea. Barkatu, esango didazue non dagoen musikagela? Berria naiz eta galdu antzean nabil. Pozarren lagunduko dizut musikagelara. Uste dut musikari zale bihurtu zaigula berriro. Lehengo lepotik burua esaten zaio horri. Aizu, ez daukat bazkaltzeko planik. Azukre gabeko txokolatea hartzera gonbidatzen banauzu, nik eskola erakutsiko.